Kaixo, jolastu nahi duzu nirekin. Nire atza, borobil urdinaren gainean jartzen dudanean, hoa esango dugu. Bikain! Orain bi borobil ditugu, bat txikia eta bestea haundia. Orduen gure o izanen da, bat txikia eta bestea haundia. O emeki. O! Ozenki! Oh. Oh! Oso ondo! Bueno, hemen ditugu hauek. Oh. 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 Oso ondo. Oh, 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 oh! Borobil asko, hasiko gara mendik. O, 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 o. Oso ondo, oso trebeak zarete. Ea ba, azkenekoa. Hasiko gara, bide honetatik, eta ikusten dugunean borobiltxo urdinak o esango dugu. Ea ba. O. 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 Bikain lagunak, ederki egin dugu. Gaur soinuekin jolastu dugu. Soinuak txikiak direnean, suabe abestu dugu, piano esaten zaio musikan. Eta soinua haundia ikusi dugunean, gure ahots guztia atera dugu. Fuertisimo kantatuz, musikan fuertisimo deitzen zaio. Ba, pianissimo eta fuertissimoan artean, agur esaten dizuet. Ondo segi!